Tejeria Andrea, egunon guztioi. Larogiko hamarkadan, Urdaibaiko biosfera erreserba izan zen legebiltzar honek legez babestu zuen lehenengo naturgunea. Lehen, arrotasun eta poza sortzeko moduko azena, egun zoritzarrez karikatura hutsa bihurtu da. Hango garaian, Urdaibai Euskadiko lurralde aberatzena izateko osagai guztiak bazituen. Gernikako ibarran, industria nabarmenak bazeuden. Barneko herrietan, nekazaritza eta belzaintza ziarduten, lurrean sustraituta eta ingurumenarekin orekatuta. Kostaldean, arrantza zen nagusi. Eta horren gainetik, eskualde osoan, nortasun ikurrak zeuden non nahi, kultura arloan, historia eta tradizioaren arteko nahastura apartekoa eta paregabea dena. Giza ekosistema hori, non kultura, historioa eta ekonomia nahazten dira zerbait aberatzago sortzeko asmoz, naturgune batean dago sartuta. Eta naturgune hori apartekoa da bebai, garrantzi ekologiko handikoa eta zoragarria Pasai aldetik. Bere biziko tokia da, Europa eta Afrikaren arteko hegazkien migrazioan eta aldi berean, Pasaia orekatuta eta bizia mendien eta itsasoaren erdian kokatuta. Horrezgatik babestu genuen Urdaibai, zegoen moduan jarraitu ahal izateko. Eta horrezgatik bihurtu genuen biosfera erreserba, giza ekosistema eta naturaren arteko lotura paregabe horri eutzi ahal izateko. Lotura hori da, bakarra eta errepika ezina egiten duena. Baina esan behar dut, Bizkaiko jeltzaleek inoiz ez dutela Urdaibarengan sinetsi. Are gehiago, Bizkaiko jeltzaleek inoiz ez dute ulertu Urdaibai zer den edota biosfera erreserba zertan datzan. Eta okerrena, ulertezintasun hori dela eta uko egin die eskualdearen aberastasuna babesteari eta garatzeari. EAJak ez ezik, gobernuak eta Bizkaiko foru aldundiak ere, azken 20 urteetan egin dutena baino askoz gehiago egin zitekeen. Eta badugu susmorik, pertsona batzuek nahiago dutela kritikatzea elkarlanean ari izatea baino. Susmoa badugu, nahiago dutela esatea, ikusi duzue, ingurumena babestu ondoren, ezin dugu ez bizi eta ezer ez egin. Naturaz ari garenean, argi eta garbi dago ekosistemak tokibiziak direla. Bertan, 11 animalia eta landare bata besteari elkarri eragiten, harremanetan eta orekatuta haien artean. Gizakiak badu bere lekua gune horietan, noski. Eta gizakiak, Urdaibain bezalako ekosistema batetik, ondo bizitzeko behar duena har dezake, baina oreka hori ahalik eta gutxien aldatzen, ekosistema irankurra izateko. Eta Urdaibain ere bai. Horrezegatik, eskualde barruan gune batzuk babestuta daude legez eta beste batzuk ez. Iraunkortasuna dugu helburu nagusia. Naturgune batean, PRUG izeneko tresna legala dugu antolatzeko, tokiz-toki zer egin daitekeen eta zer ez. Tokiko hauskortasunaren arabera. PRUGaren edukinak ez dira arbitrario izan behar, baizik eta adituek eta zientzialariek ezarritakoak. Horrela, ulertu zuten Urdaibaiko patronatoan 2009an eta martxan jarri zuten legeak eskatzen duen PRUGaren 10 urteko azterketa. Horretarako, 2011an urtean zehar hainbat mintegi zientifiko-teknikoak antolaztu zuten Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari batzuek heziketa eta garapen iraunkorraren UNESCO katedrakoek. Mintegi horietan aurretiazkoan hainbat txosten aztertu zituzten eta kanpoko ekarpenak onartu zituzten. Lan osoa dokumentu batean bildu zuten PRUG berriaren zirriborro gisa. Mintegien eta ikerketen ondorioak hartu ordez, EAJko jaurlaritzak baztertu zituen eta iaz beste dokumentu bat onartu zuen. Irizpide, teknikoen eta zientifikoen gabezia ez ezik, baliotasun legala ere ez omen dauka dokumentu hori. Eta ez da lehenengo aldiz. Arrazoia, berarengatik, bai Euskadiko goimailako epaimaiak 2005-ko apirilean, bai eta Espainiako epaimai gorenak 2009an, bertan bera utzi zuten aurreko PRUGaren arrazoi berberen gatik. Hau da,
eremu babestuen azalera eta edapena aldatzeagatik prugean eta ez legean. Epaimahaiak erabaki zuen, komilen artean, hierarkia normatiboaren printzipioa urratu egin dela. Eta beraz, epaitu zuen aurkatutako dekretuaren deusestapen osoa zuzenbide aldetik. Horretaz gain, epaimahaiak ezarri zuen prugaren aldatzea, argudio teknikoak eta zientifikoak aintzat hartu gabe, bide gabekeriaren akatzan erori dela. Egindako aldaketak ez justifikatzeagatik. Beraz, iazko aldaketan, berriz ere, akatz berbera egin zuen Jaurlaritzak. Pasaden uztailaren 21ean, Urdaibaiko patronatoak presaka eta korrika onartu zuen pruk berria. Euskal Herriko Unibertsitateak egindako lana baztertu ondoren. Eta hauteskundeak igaro eta bi egun geroago bakarrik, gobernua eginkizunetan zegoela, boletinean argitaratu zuen prug hori dekretu baten bitartez. Eta zer dugu orain? Dekretu horren aurka errekurtso aurkeztu dutela administrazioekiko auzi prozesuan hainbat eragile zibilek. Eta irabazteko aukera guztiak omen dute. Zegin orduan, ba, gure lehenengo asmoa, dekretua bertan bera ustea zen, eta horrezegatik, bai bildu, bai biok, aurkeztu genuen gure legez besteko proposamena. Zorionez, gobernuarekin, hitzegin ostean, adostasun batera iritsi gara, erdibideko proposamena baten bitartez. Zalantzarik gabe, pruga berriro ere egin behar da hasieratik, zientzilarien eta ikertzaileen laguntzaz, segurtasun juridikoa mantendu ahal izateko. Horretaz aparte, elkarteen eta jendearen partaidetza ere ezinbestekoa da, dokumentu parte hartzaile bat lortu ahal izateko. Baina bitartean, indarrean dagoen prugaren artikulu batzuk geldiarazi behar ditugu naturgune babestuak okupatuak ez izateko. Urdaibai, Austriako Tirol bezain eskualde aberatsa eta entzutetsua izan litekeen, gune bakarra eta errepika ezina, Euskadiko urguilua. Baina alderantzik, batzuk saiatzen ari dira Beverly Hills bihurtzen, udaldirako bigarren egoitza edo eta intzinako baserrietan luxuzko txokoa edukitzeko tokia. Batzuentzat, ingurumena da, txaletaren inguruan dagoen lorategia soilik. Gainontzekoa, pinuak eta eukaliptoak azteko lurzorua da, edo okerrago, txalet gehiago birkalifikatzeko lurzorua. Larogeiko hamarkadan ingurumenari buruzko kontzientzia urria zen, egia da. Baina 20 urte geroago, bide okerretik jarraitzen dutenek ez dute aitzakirik. Urdaibaiko biztanleei azaldu beharko diete zeintzuk diren eskualde osoari etorkizuna ukatzeko motiboak. Mila esker. Eskerrik asko, Becerra jauna. EH Bildu taldearen ordezkaria den Otero jauna dauka hitza ekimena.